Kaixo guztioi eta ongi etorri ezkaatzian saio berri hontara. Gaurkoan, Iñaki Olalde oinatiarra edukiko dugu, bera Arrasaten lanbide heziketako sukaldaritza irakaslea da. Eta, bueno, Iñaki, zuk etxeko sukaldean zenbat ordu bota zituzu? Bueno, batzu bai, Bai, lehen gutxi, lanatik, oin irakasle lan honetan, etxerako ordu gehiago dau, orduan ja norberan elikaduran, lehen baina ordu eta edikazio gehiago. Bai, Bai. Orduan zu hobetzen zoaz, baita ere. Bai, sakonek abaiet. Ze ondo. Bueno, eta gaurkoan Iñaki, ekarri diguzun errezeta, zuek ja dominatzen dezuten errezeta bat da. Bai, pixkatxoa ikasleekin egiten dugun errezeta bat, edo urtien ziar tokaile xakuna, barruko beste gaia desferentia izanatik, eta pentsa dugu ekartia penka bete batzuk egin, eta kasu honetan perretxiko batzuk egin. Sukaldaritzan klasiko bat, baino ondo egiten ikasi beharrekoa. Penka beteak, perretxiko eta porru pixkatekin. Eta osagaiak honako hauek izango dira. Zerbak, porrua, perretxikoak, arrautza, irintxuria, gurina, esnea, oliba olioa eta gatz pixka bat. Bueno, Iñaki, hasi errezetarekin. Gaur Iñaki izango dugu gainera sukalde gidari, ze ni baino gehiago daki. Bueno, hasiko gara, penkak osturak enduko xo lehenengo, eskaldatu alizateko, bitartien beste garbitzen dugu, geroia egosteko. Bale, orduan, guk egin behar dugun penkan errezeta hontan, saltxa moguko bat egingo diogu. Penka beteak izango dira, baino ostoak erabiliko ditugu, hor saltxa berde koloretsu hori egiteko, ezta? Eurotako bat erabiliko dugu baita, betetzen dugunean penka biltzeko. Behi da. Erregoza bingu, baina erregozatu horretik bildu ingo ditugu, eta hola, osagaia inoiz ez daterako kanpura. Hori oso truko ona da, Eta kolore pixka demute xau. Bai, egia da. Nahi badazunik, hauekin hasiko naiz? Bai, ados. Hortaz, badakizute, karo, ze gertatzen da zerbakin, azkenen aspertu iten gala beti patata zerba jaten, ez da? Hori da. Eta, esan? Plater barxiak topa behar dira, eta, bueno, pixka bat, entretenigarria izateko baita sukaldia, eta beste gauzatutarako aplikaiteko. Bai, nik usten de gainera, kriston duintasuna ematen diola penkari platerronek, ez? Betiko errezeta bat da, baina nik uste askotan jendiak ze pentsatzen du, ez? Sukaldaritza dela, nola iristen dira zure ikasleak adibidez sukalde hortara? Hombre, gure ikaslean realidadi igual besta bada, gure etortzen dira eskolara, beraien norabideak edo ibilbideak horra eruan xabuelako, eta gero, gurian batzuk hartzen dago sukaldaritza, beraik aukeratu duelako, eta besta batzuk, alaxe sortau dalako. Bai. Faten dira ikasten prozesuan. Aurretik zer gutxi dakixei eta prozesuan faten dira ikasten. Karo, nik usten dut horrela denok ikasi degula. Azkenen sukaldaritza, orain guk adibidez saltxa egiteko, askok jakingo zezutena da, ostoa pixka bat egosi egin behar dela, minutu erdi nahikoa izaten da. Hola, irakin bat eman, eta hori nahikoa izaten da. Eta gero, garrantzitsua da, osto hori berdea mantentzeko pixka bat ostea. Hori da. Horrelako prozesuak, karo, egiten ikastea. Haure, barkatu, iguala ipatu geike, batzutan penkak errepasatzeko komeni izaten da, batzutan egoten dira oso bigunak eta goxuak. Hori da. Beste batzutan ari antzeko bat egiten daue, errepaso bat egin lehike, eskinatik tiratuta, eta batzutan ateratzen dira olako ariskatxuak, sendo xamarrak baldin bauz, gero bigunak egoteko ahorako gustagarria izateko. Bai, nik usten da gainera hori azkar nabaritzen dela ez, penka puntiak eta mozten aizeanean, saitu notatzen da ez, hemen tira izoa sortzen da, eta orduan hortaz. Orduan, guk alde batetik egingo duguna da, zerba osto hauek ja pixka bat irakinda oztu, eta urri irakite hau baita erabiliko dugu penka biguntzeko. Hori da, bai. Hemen moztu dut, ze zatitan egingo ditugun bukaeran, baina egosi geike osuan edo, luzaiskatxu eguak. Hori da. Bai, gero ja zatitu eta bizatikin ningo eke penka zatitxo bana. Eta igual birukin razio bat. Bai, sandwich moduko bat sortuko dugu. Hori da. Hori da, asko ez dakiten entzako. Eta, hoiek hortaz, moztu eta baita irakitea, ez da? Honek. Fenomeno.
Karo, betegarria gaur erabili behar dugun adibidez, barazkiekin egindakoa da. Aha, hori da, bai. Egia da barazkia guk hemen badakizue, Osirondo azokan gaude, ekoizleak, elikaenean beti barazkiekin gora eta bera gabiltza, eta gu beti barazkiak sartzen ditugu. Garaikuak, bertakuak, baina, bueno, etxean ere zuek nola egiten dituzue, penka eskolan, zerkin betetzen dira gehien? Danerakuak, baina gisa da guk egiten ditugun hortan jenteari asko gusta izabela perretxikuak onguanak edo, ezta? Bai, ontxua. Garaian garaikua. Guk gaur pentsatu dugu honek, onguak itxiko da azkenerako. Eta biztela, bakailauekin dabe oso nageaketan dira. Oso goxua. Gamba pixka batekin, txangurro bexameltxo batekin. Hombre, hor ja juten naizea pixka ja, goi mailako zeratara, Iñaki, a ber, txangurroa egunero etxean ez daukagu. Ez, baina, bueno, gurotena esan dana onarketan dagoela penkak. Jamon jorra eta gazta? Baita, oso ikua eta gainera bakiu gauza horrean umian dakota baita oso erakargarrixa. Hori da, karo, eske txangurra den egitzai gustatzen ez pentsa, Ez, klaro. Neri bai, norbaiten nahi balin baditu paritxu, neri asko gustatzen zait txangurra. Baina gehiago da, Urdaiazpiko eta Gaztak beti daukala, publiko, ez? Zabal hori. Hori da, honekin moan kalabazinekin behiten da, eta bueno. Hori da. Egia da nik usten dez zerba, bueno, badaukala alako saporidade bat, ez? Penka da super sabrosua, ez? Bai. Eta behar dola pixka bat, gatzez igotako zer, zaporez igotako zer, bai, nik uste baietz. Nik ere hola Urdaiazpiko besoa, ez? Txerrianka ere askotan sartzen dugu, ez? Azkenean, hori behar dulako, ez? Orduan, bueno, ez geratu motz, ez? Zaporearekin. Edo karriera batzuk, edo pixkatxoak geaketa xakurien etxien olako karriera, edo kela gixau, edo olako eskinatxorrek ja nahiko dela, Horrengo, betegai batekin eta... Bai, ze, karo, karriera bat gehatu danen, zein eman bar diozu. Bate ez, bestea enbidiatan jarrikoa, eta orduan hobena dezu, rellenu bat eikia. Besamentxoa eta listo. Eta listo. Bueno, hau prest orduan, sartzeko penkak. Vale, sartuko jugu igual bizkitxo bat. Hori da. Zenbat denbora egosi behar dia penka hauek adibidez? A ber, nahi berdurakin guztatxe izatena da, hasi irakiten azten danetik, ez dakit, 10 minututik aurrera, 5-10 minutu segun ze barazkidan, eta ze garaidan, fan begiraketan, fan paliutxo batekin pintxaua, zedori ez, barazki izango 10, 12, 15 minutu, segun zertan gabitzen. Hori da. Niri esango dena da, ikasliekin, etxatela guztatien teorikoki gauzak esatia, guztiz teorikoki, ze gelditzen dira, horrekin, eta gero, begiratu barik, ateratzen dituzte zutatik adibidez. Eta batzutan, agien beranduegi, bestatutan igual askarri, eta orduan, gehatzen dira. Ez diozu kasoekin. O bihuneixak, o gorrak orduan, barazkia gauzat, zaintu inbidala. Hauzo aldakorra da, ez? Hori da. Zerbak ez dira ateratzen danak 5 zentimetrotik 12 zentimetrotara, eta derrepente ja ez dira gehiago azten, ez. Zenbate euria indun, zenbate guzki dagon, ze gualdi daukagu, gehiago, ala gutxiago hasiko da. Otzologo finago. Eta horrek ere danak, ekartzen du, behidatu inbeharra. Eske, kozinan beti, kozinatzen, nik esango neko 10 minutu, 15 minutu hueltan, eta gauzak, gure alden biguntxua gehaketia, segun zertarako dan, Hori da. Zenik, esaten dana, aldente dori punturi asko guztai izat. Bai. Baina, daneakuak. Hori da. Orokorrean jendea oraindik ohitzen gaude, aldente hortara. Ondo dago, sukaldaritza irakasle batek esatea hori. Zegero nik esate, eta ez diazuek kaso egiten. Berak esan du, orduan, behidatu egiten izaten nahi, eta guk utziko diogu, behar daun denbora egosteko. Bai? Hala. Bueno, Iñaki, hemen eskaldaketak indaia, penka zerbarena, ostoa bai saltxatarako erabiliko duguna, eta pixka barruan ere biltzeko. Hori da. Bale, listo. Bale, zein da hurrengo pausua? Bueno, apilin bat horren betegaia izango danakin, ez? Zingoneke porrutxo bat aukeratuko, baina kasu honetan izaleke porrua, tipula, baikotzak bere guztoko. Da, perretxiko bakarrik ez hartzeiatik. Hori da, bai. Eta gero, perretxiko batzuk, ez da, basitake eta kasu honetan txampiñoi pare bat edo. Ados. Eta honek pixkat, hola, brunua zantzera edo moztuko ditugu. Brunua azpeak esateu, ze irakaslea da, eta baki, eta ulertzen geha, baina izatea, zati txiki-txikitan moztia, azken finean, hori da. Orduan, bueno, nik egingo detena da, txampiñoi hauek igual akaso, pixkat garbitu, hola, beste ipez, da? Hori da, batzutan lurra pixkat kendu edo azala edo... Bueno, nik askotan egiten detena da, txampiñoiak zuritu. Bai. Eta, karo, gero esatezu pena, ze azalak zapore handia dauka. Bai. Baina, karo, bexamela egingo dugu gero ere. Hori da. Eta bexamel hortarako adibidez, erabili ditzazkezue bexamelerako edo saltxari gero
berdearekin egingo dugun saltxa horri, honekin saldatxo bat egin dezakezute, bai? Perretxikoaren oinarriak eta azalak oso gozagarriak dira, zapore handia daukate, eta hortarako erabili ditzazkegu. Orduan, bueno, beste era bat, ez? Badakizu, elikagai xabuketa eta... Bai. Gauza guzti horiek lantzen aldituzu ezuek ikasleekin? Bai, kostaten da, baina guretzako oinarrizkoa da gainera. Zezukaldian, dana da erabilgarri, azkenian. Salda bat ezpada zeo zeiteko, da gero, edo txampiñoi horren bustantxua espaldin bada... Txampiñoi betiak ingo badeke, bustan erabili aldugu, bixar egingo dugun arroz baterako, pasta baterako, krema baterako, sopa batei botateko, gauza askotarako. Orduan, askotan lanketa hori izaten da, gure ikasleak ohitura faltati da, ez eurok intentzio txarra dakoilako, uste daue, erabili behar dutena eta besteana sakarrontzira dero, eta gure lanik handixenetako bat hor dau. Bai, askotan nik usten dut baita ere, gaur egun dauden sukalde programa guztiok ez dutela asko laguntzen, ze dena da oso idilikoa, ez, batzutan, akaso, ez? Eta gero, hortikan ere baten bat azalduko zaizu, txef handi bat izan nahi duen, ze hortan, hoxe, bai. Bai. Eta egia da, pixkat, oinarri horiek garrantzitsuak diela ikastea, ez? Zuek hori transmitituko diezue, zuk etxean ere, bueno, zuk sukaldatu izan dezu leku hainbat eta hainbat lekutan. Bai, azkenian gure lanbidez edo, hori dokau da, jatetxe asko eta oin momentu honetan eskolan nahu, baina bueno. Bueno, baina zu Kalifornian egon zera. Bueno, hori bai, oin jala urte askotako esperientzia. Oia, aztuta aldaukezu. Bueno. Askotan esan du gainera, bueno, ez oingo adinakin ja, oingo adinakin baita, arraponostan oso gazte. Bai. 22 urte dolako zerbait izango nituen. Izan bazan 30 urtekin, igual ondioan nau, ez dakit. Bai, bez? Gustora orduan, esperientzia polita. Bai, baina hori, oso, beste garai batzu zian. Bai, gaztetan egiten ditugu gauza horiek, ez da? Ni ere bai. Jirabira batzuk emandakoak gira, baina gaztetan. Eta horretan, nauzitxo barraposkeo, baina igual ondioa, baina hangi zen bitartean burua gehiagi hemen, oso gazte, lagundanak beti jorgako kontuekin. Ez que orduan lagundanak komunikatzen ginen karta bidez gainea, Orduan ez WhatsApp eta e-maila justu igual da. Eta bueno. Baina igual esageratzen da, karta bidez edo WhatsApp bidez. Ze ondo gauden, kriston juerga, hori hola da, bai. Eta erdixa kontainen dutzu, beste erdixa zuk imagina egin duzu. Oida. Nik hemen potxatzen jarriot porru pixka bat. Bai, oso ondo. Prest dauenean hau, olako, minutu pare bat edo, pertsikoa gainera botako xau, eta gero ja martxan egongo da. Hor, olioa bota dezu? Bai, olio tanta bota. Bale, oso ondo. Nik eike mantekillakin igual baita nola gero goxamelakin jarraitukun bertan, baina batzuan arrizko leike erretzera, eta orduan, hobeto hasieran hori xo tantatxo bat, gero ja mantekilla gehituko xau. Bai, oso ondo. Bai, fusio puntu ezberdina dauzkate, eta hori da, olioakin hasi, edo bestela gutxienez nahastu, bai? Gurina eta olioa, hori, pixka bat hori, ez erretze aldera. Hori da. Bale, bueno, eta Kaliforniatik bueltatu zinen, eta zer? Gero hemen moitu naiz jatetxetan, eta, bueno, urte batzuk intxut, oinatiko jatetxe batzutan. Bai, desentetan gainera nahiko betiku jatetxe famatuak, eta... Bai, inkeben, bueno, oinatin, orduan garai hartan gainera eskontzak eta mordu bat, eskontza, jaunartze, bataio, holako... Eta komunioak, Bai, hori da. Hori da, pilua ikentzian. Eta kentxada, eta bueno, orduan egitxan zen jatetxiek eusen oin baino beto lan aldetik, gu jakin barik larun bat gabe baten zer lan egingo geben, kome horia bete egitezian. Bai, egia da. Eta orduan zan automatiko, utza reserva eukitetik jakitia, igual 60-80 lagun emango zitula faltzen edo. Bai. Eta da, beste beste ohitura batzuk zeuden, egia da, baita ere ez. Beste tantotxo bat botako xo, bai? Bai, bota lasai. Herrian gehiago gelditzen ginela danok, ez? Nik usten de bakoitza bere baiaran, baina gaur egun mobilidade handia lortu dugu eta horrek askotan ere egiten du herrietatik pixkat, ez? Kanpora joate hori, ez? Bai, hori egia da. Eta hor ere, zu ibilizea asko jatetxe munduan, baina baita ere ibilizea bertxozalen elkartian. Neri horrek utzi zian pixkatola deskolokauta. Kontu asko akitzu, Bai, nik asko investigatzen. Iturri honak edo. Hoxe. Bai, bueno, beti izan naiz, oinatin mutikotatik, gozak eure bertso eskolan ibili naiz. Eta gero handik eta hemendik garai baten lanpostutxoa sortu zen elkartian, transmisio eragile, eta han egonitzan denboratxo batez, eta bueno,
Bueno, beste etapa bat eta... Eta hor ere artista lanetan, porque sukaldaritza artea da, baina bertsozalekin ere amaika kontu ikasiko zen zuke. Bai, eta bueno, oso... Hoi beti da eskola bat, azkenian elkarte mundu horretan, sorkuntzatik, kultura, ni beti kulturalki muitu izan ezen pertsona da naiz, euskara, kultura, buelta hortan, eta, bueno, asetzen hauen gauza bat, eta gaur-gaurkoz behon dio, jarraiketan dut bertso kontuan eta batopera. Hombre, hori polita da, azkenen bertso afariak ere, ez, uzartzen dute zea hori. Hori ba. Nik usten dut beti dagoela, ez, guk ere Goierri aldean bertsotarako nahiko afizioa eukideu, eta hor sortzen den ekosistema hori, ez? Taldia, bertako herrikua, ez? Gaur egun badago herri txikin perrondi, baina azkenen bertso afari bat hoxe ezan. Batakin zertu, bestekin xixau, ez da? Piskat kontu horiek, ez? Eta afari baten bueltan. Hori da. Zuk inaki usten duzu pixka galdu dugula sukaldea izatea topaleku gozatzeko puntu hori? Bai, gero eta gehiago. Bai, ez da? Bai, oiturak aldatu doiaz, gero, ez dakit, beti ikusi dut etxian baten bat sukaldatzen, amona edo ama edo baten bat. Tia edo beti, bai. Dana sukalde bueltan egiten gen, baina egiten gen, baserriko sukaldian egiten da, sozialeko sukaldian egiten da, eta gaur oitura horreik gero eta zeiago dira. Dana etxerako. Bai, elkarte batera faten bat zaba, gaur egunean, bia bazkidia gain aldatzen doiaz. Bai, perfila asko aldatu da. Batzutan, agurtu egiten duzula justo, eta esatu jo, elkarte bereko bazki, ez dakit, hori be... Eta ez gez autura egiten, bai, hori rarua da. Bizidot nik hori bizkat... Bai. Bueno, nik kontatuko izu, nik ja elkartetan pizza kongelaua hain naiz ikusten. Claro, bai. Han bertan, Bai. Bazkidea jateko. Bai. Eta horrekin mai bat okupauta eta gauzak. Eta bertso bat, inbarkazoi horreire. Sorta bat. Horreire, bai. Bueno, hemen bagoaz gu gure betegarri goxo hori prestatzen, erregosten, hombre, erregosea, eske hori da azkenen sukaldaritza kozinatze horren. Gaz pixkatxoa gozatzeko. Bai, gotza beti. Bueno, eta orduan, gu orain, karo, hau kozineroa da, eta hau sartu ingoa, eta hemen txe bexamela prepatuko. Bai. Eske jendiak uste usten duen, bexamela itxea... Aparte kazuela zea, ez, azkenian da, hiru osagai, naztu... Baino zea, ez dakizte... Keba. Bertan, eta gaur ateako da beto, eta bixar igual ez hain ondo, baina ona, seguru. Jateko mukoa, jateko mukoa egongoa. Seguru baiet. Bueno, orduan, guk barazkiak erregosita dauzkagu, eta bexamel batek azkenen zer dauka. Gantza, burina sartuko diogula. Bai. Eta esnek, gantz horrei gehitu hartzaio irina, bai, loditzeko, eta gero esnea botako diogu. Hori da. Eta hoxe egiteko, Hasi egik ez da honekin? Hasi eginket. Venga, botako xeu, biztara ingu pizkatxo bat. Inguna da, beha hola lehorri txibarik, zaiatuko gara krema antzeko bat egiten hor barruan. Bexamel hori, holako zerbait izatea. Bexamela izan leike harinagoa, lodigoa, edo nahi eran, bai? Hortaz, guk zein behar dugu, krema bat sortu. Orduan bildurri gabe, zartagian bertan egingo dugu. Hori da. Oso ondo. Eta gurina funditzen den bitartean, zapore gehiago sortuko dugu. Gurina gainera ez, tostatzen denean hor frutu lehorri kutxu hoiek, ematen dizkio, eta... Bueno, eta zuk adibidez, karo, bexamel bat egiten duzu, zure ikasle guztiak dakite zer dan bexamel bat? Bai. Askotan ez dakizi esplikaiten. Baina, bai, zerik asko egin du. Gure sukaldian eta eskolan batez be, honekin lana enbiu betegai askokin. Osa, platuak izan behar dira, lanketa pixka bat dakoinak. Zati balitza zehose gozi eta bukatu da ez. Ordan gu beti topainen du, izatea bategaia dakoinak, pipar beti egiteko, krepak egiteko, bolobanak egiteko, kasu honetan penkak, kalabazinak, igual da. Baina lanketa eta teknika ezberdinak uztartu ditzaztela, ez da? Hori da. Orduan, Inakin errezetak simpleak ez dira. Zaiak ez da, baina simpleak ez da. Bueno, dia, elaborazioa dakoina, azkenian guk ikasliak lanian nuki behar ditugu. Hori da. Eta dia, 15 txok eixo botako. Hola xe, txuko. Oso ondo. 15 ikasle lanian nuki behar ditugu kontinuamente, eta klaro, orduen lanak sortu behar duzu, asmauin behuzu askotan lanak. Eta lan asko inbar da, eta errepikatu errezeta berdina eta bexamela infinitu aldiz, ondo ateratzeko. Hori da. Segero asko erabiltzen den gauza da, bai. Hori da. Bueno, uruna komeni izaten da goztea, esaten dana, bere gordin guztu hori kendu. Hori da. Eta nik uste dut pizkatxoat poliki botako xau. Bai. Ikusiko egiten du natatxo bat, edo ze itxura hartzen dozkun. Jungo gai ikusten.
poliki, hasieran zakarra jartzen da, normalian, bexamel bat itiago jazinean, zakarra jartzen da, zatarra. Hori da, bai. Baina gero ja, ba... Grumoak ez, pikorta horiek sortzen dira, hori normalean, behi da, erakutsi pixkatola, haber altxa pixkat ikusteko, zartagia, hola, hori da. Hemen ikusiko bazen dute, pikortak mogukoak sortzen dira, eta hori da, azkenen irinak erreakzionatu indolako likido batetara, ez da, rus bat hori deitzen zaio. Orduan hori zer egin behar da, jende asko keitu, eta nahi ez dut ulertzen oso ondo zergatik, baina zeakin, batidoreakin, edo barillarekin eman. Ni mingaintzalea naiz, edo egurrezko goiara. Hori da. Ze egin behar dezuna da, zanpatu. Bai, pikorta horiek ondo zanpatu, eta zabaldu eta esnearekin ondo nahaztu. Eta hor lortuko duzu, irin hori, desegitea, eta, bueno, masa fin bat lortzea, ez azken finean, hori da. Honek emoten da, itxuraz, bueno, badoiala, Oso ondo, badoa. Bai. Eta gero trukoak daude, ezta? Oso harina gelditzen balin bazaizu, egosi denbora pixkatxo bat gehiago. Hori da. Eta hor lortuko duzu, lurruntzea likido gehitxo hori, eta ez? Gauza horiek dira ikasten dienak. Aipatu duzun rus hori, nahi hori ez nahi zalia, ze gero, ez dakit. Batzuan igual gelditzen da oso gero pastoso moduan edo puntu harrapotia ez da zamurra izaten, horreri? Ez da erresa, baina bueno, horrelaxe, ez da, suabe. Hori da. Gero ere, bentaja bat dauka, sofritoan gainean bexamela egiteak, eta da, zaporo guztia hartzen dula. Hori da. Barazkiena. Dana hortxe dau. Hori da. Dana hortxe dau. Eta hortxe ari da dana, goxo egiten. Eta hemen ez nia gehitu duen moduan, gehitu alda, pixkatxoa igual nata pixka bat. Adibidez. Edo dakun salda edozein barazki edo... Hori da, gorde dugun saldatxo hau adibidez, ostoen egosketarena ere, zerba guztua emango lioke, ez da? Eta bueno, puntua pixka bat ikustia, dauela nahaztuta dana, ligauta, eta ez dauela pastoso, dauela suelto xamar dauela. Bai, gurinarekin ja, irin hori egosi dugu, jaztauka gordin guztua, eta esnearekin goxatu egin dugu, jazta. Gatza, piperrautxa, hola pixkat atrebitua. Bai, hori da. Guztuan, ja, hemendik aurrerakoak, baikotzai. Eta beti zukaldien esaten duna, ez da gauza modu bakarra gauza egiteko, eta baikotzak behan guztua, bere osagaiak, bere... Hori da. Ze, zuri tokatu zaizu jendeak gauza arraroak botatzea bexamel bati? Igual ez. Hola, tokau, ez da giola... Kurria eta olako gauza? Bueno, bai, lagun bat olako, nien ez salia. Guztai izat asko probaitea, baina neuretzako danean ez naiz oso espezie salia. Oin janda bai, Bai, preparatzen malin baizue, ongi etorri dana. Bai, eta gaina bidaiatzia guztoko dut oso, eta... Orduan bai, daneako... Kompleju gabe. Daneako prest. Hori da. Bueno, orduan hau, platertxo batera aterako dugu, osteko, ez da? Nik uste dut, bai, honekin nahiko gazpuntutxo bota xau, eta suelto dauela, orduan... Venga, fenomeno, jarri hortxe. Eta ja, bigarren pausua, ja badaukau. Bexamel hori hor bertan daukau, zabalduko dugu pixkat osteko, bai? Ze azkenean hau manejatzeko, komeni da pixkat epelxego egotea, eta orain prestatuko dugu, penka betegarri hori, ez da? Bai, hasiko gara penkakin. Bai. Penkak beteko ditugu, honek bi zatitxotan edoin. Bale. Ostruaz bildu, rebosau, eta honekin listo. Venga. Ostruak... Hartu ostuak, bale. Eta nik arrautza irabiatuko dizut. Hori da. Eta saltxa prestatukot, bai? Hori da. Venga, fenomeno. Bueno, eta hontan, gabiltzala. Eta zure irakasle fase hortan, zemuz ikusten dituzu gazte hauek? Prest daude laneratzeko? A ber, bueno, danekua dau, jarrera kontu izaten da askotan, eta batzuk bai, egoten dia prest, baina berez helburua da ondio gaztiak dira. Gure helburua da horiek berriro tren ontara igo eta ikasten jarraitu eta ondio formaiten jarraitu gerora lan munduan sartzeko. Ados. Gusten baldin mozu hemen, barkatu, ostruak, gabitz aliketa osuen mantentzen. Bai. Jarriko du azpixan. Hemen daukandik, hau. Oso ondo. Ostuakin egin duguna da, eskaldatu eta biltzen ditugu penka beteak osto hortan. Hori da. Eta gainera horrekin lortzen dugu kolorea eta gainera
gehigarri hori, betegarri hori ez irtetea. Hori da. Neri askotan gertatzen zaite. Eta lehen esan duna, alik eta geixen aprobetxaitea produktu osua, bera? Osua, hori da, ostoa ere. Hori da. Neri pasa osto horiek eta horrela nik saltxa egingo dut horrekin. Hori da, hartzen dut azkenengo zaditxua. Bai, fenomeno. Bueno, eta saltxa egiteko guk osto hauek jarriko ditugu eta ostoen egosketa ura ere erabiliko dugu, pitxin bat, eta honekin saltxa berde bat lortuko dugu, eta azpikaldean platereratzeko erabiliko dugu. Rebozaua, simple, ez da? Bai, uruna, arrautza pizkatxo bat, hola gainean holako pelikulatxo bat esatexakona arrautzana edo, eta listo. Arina, ez da? Hola, ligerua. Hori da. Ondo. Eta gero saltza jarriko gotzan, edo jarriko xau azpixan. Bai. Eta hau gainean, rebozau zatitxuak, eta listo. Eta listo. Hola gelditzen dira, berez. Oso polita gelditzen dira, Orduan, urunetan pasauko ditugu. Hortik arrautzetara. Ondo. Azken bat, nik uste dut hau razino bat nahikoa dela hola irukuzketatxo. Bai, nik uste dut hau kuadrillarekin balin bazoaz eta gero kostilla errea balin baukazu, hau hasierako plater bezala mokau mundiala dela. Bai. Eta honek balixo osku, bai lehenengo plater moduan, bigarren plater moduan, afaritxarako afaritxo bat izaleke plater bakarreko bai. Bai, hori gau batian hola goxo-goxo eta epel jateko, orekatu eta osasuntxu gainera. Hasiko da rebozaien, ez da? Venga, zu segi zure martxa. Baldin badaku, beira, olizua prest daku. Jak. Ze gauza simpleak dien batzutan, hola, gozagarri gehienak dienak. Bai. Frito harin bat, hola, barazkiakin. Hori da. Bai, eta gaina gauzak probau inbidia, ez da betiko gauzak inbiarrik ez dago. Askotan betiko zaporea gustatzen zaigu, baina formatu berri bat behar izaten dugu, ez da? Hori da. Barazkiakin nik usten dute frito eta mundu hori beti dela oso eraginkorra, ez? Jendeak gustora hartzen dula. Izango litzake rebozaitia, zetik barruko dana prestatu dau, dana inja dau. Ez da arrain bat zehaitia mauan, gordina dauela barrura itxibidala, orduan rebozautxo bat. Eta listo, hori da. Bueltatxu bat, hori bai, hau momentuan jan beharko litzateke, ze egia da rebozatuak eta frituak hori daukala, ez? Epeltasun hori mantentzeke olioa ondo egon bar da, bero, barrura sartu ez dadin, baina momentuan jan behar da. Bestela ere, trukuak. Ez, batzuen etxien okaziotan guruzulako olako gauzatitia, labia egoten da bero, eta azkenengo arrotu hori arrautzak berriro hartzeko, baina... Hori ere egiten da ostalaritzan, ez? Hombre, noski. Labea daukagu, aldez aurretik prestatzen ditugu gauzak, eta gero, labeko trukotxo hori. Bueno, gero papela azpixan beti hartzen duen olixo pizkatxo hori txupaiteko. Hori da, eta garbiago ateratzeko plater hortara baita ere, Txukuntasuna garrantzia dauka. Bai, eta guruk hori lantzen dugu ikasliekin, hola beste dana baino gehiago. Ikasten duenak labana esku batean da trapua bestean, ez? Hola ikasteu. Bueno, saltxatxua ere ez duzute oso ondo ikusten, baino berde-berdea dago, eta orain platereratu egingo dugu, bai? Bueno, Iñaki, platera bukatzeko, plater polita. Bai, beti platerakin be kontraste bizkiat egiten dauen koloriak edo aukeratu behar izaten dira. Bai, gaina etxean gaur egun dauzkagun bajila guzti horiek atea bardia paseatzea, noiz behinkazta. Hori da. Bueno, ikusten dezute, zein kolore bizia daukan, zerba ostoa, besterik ez dauka. Saltxa berde horri lortzeko. Hori da. Eta nik uste dut, pixka bat azpixan jarri, eta nahi rebozau etxe guztatzen gero saltza batekin gainetik. Aurretik indiako lana, ez? Hori da, dena zapuzteko eskare, ez da? Ja ikasi dugu. Platerria noin baikotzekin deixela nahi dagoena. Eta ja gainetikane nahi txuzuen filigrana. Gu gaur, simple eta goxo. Eta hoxe da, gure Iñaki Olaldek prestatutako penka bete plater zoragarria.